Hien hogeita marrian behatzitan elkartuko geha, talde danakin, frontoian, eta sarrera horre emango dugu. Orduan, behatzitan naiz da frontoian eman sarrera, behatziterritan bakoitza bere gunean egongo da, ja ekintzai, ekintza burutzeko. Txafero batekin hasiko du behatziterritan ginkana, eta gero gune batetik beste aldatzen danian ere, ekintza aldatzen danian, itxafero batekin hasiko aurrengo ekintza. Harriko du frontoian bakoitzan zerrenda, talde bakoitzan zerrendak, eta hor bakoitzak bere izena bilatu berko. Eta izena bilatzean, hor gero emango zaio pista bat, ze pistaan arabera moituko dira bakoitza leku batea eta bestea. Eta jolasa bukatzen danean, beste batea moitzeko ere pista emango zaie. Bakoitzak bere koloria eukiko du eta hola moituko dira. Ropa egokia ekartzia komeni da, ekintzak, era guztietako ekintzak izango dira, uretakoak egongo dira, pinturakin jokatuko duen, eta kirola, oza, futbola edo, bueno, eskubaloia eta barri ingo da. Orduan eskatzen da erropa erosua ekartzea. Eta garrantzitsua da baita ere gogua ekartzea. Azkenean festa gatoz eta danak jolasea gatoz, orduan ondo pasatzeko gogua ekartzea.